Ei, zu, auzokide. Bai, zu, ez zaitez galdu turisten artean. Eta gerturatu. Etxarela entrenatzen hasi prestatzen. Abenduaren batean, Zaharran Berri krosa dator. Krosa Alde Zaharreko kaletatik doan zirkuito bat izango da. Bi aukera izango dituzue, ibilbide herrikoia 4,5 kilometrokoa eta ibilbide oso herrikoia 1,5 kilometrokoa. Hasiera hemen izango da, Zamudio Katarian. Eta bukaera hemen, Txokolanda plazan. Bilboko udalak 1.500 euroko izuna ezarri zigun plaza honetan elkartu eta korrikarako apaingarriak prestatzeagatik. 1.500 euroko izuna gure kaleak erabiltzeagatik. Ez omen genuen horretarako baimenik. Horregatik kaleak hartuko ditugu abenduaren batean. Gureak diren kaleetatik korrika ibiliko gara. Beraz, ekarri zure kamiseta aldarrikatzailea. Eta ia izunan zati bat ordaintzea lortzen dugun. 14 urtetik beherakok 2 euro ordaindu beharko ditugu. Nagusiagoak zaretenok 5 euro. Izen ematea 10etan hasiko da. Ondoren, denok batera zumba por bat egingo dugu. Korrika egiten hasi aurretik, beroketa lanak egingo ditugu. Eta krosa bukatutakoan, egitarauak aurrera egingo du, hemen, Txokolanda plazan. Egun honetan, debekatuta egongo da, etxera joatea dutxatzeko. Janaria eta edaria izango dugu, eta musika Punch Recordsen eskutik. Korrika gabiltza! Auzokide hon auzo baten alde. Abenduaren batean, Zaharran Berri krosa.